Kaixo, gordion, danoi, leheneko eta ben izkarrik asko, etortzatik, galdilek asko laguntzen da, animau zatelako. Sarrera bezala, Uztarria komunikazio taldin izenin ikuek pixkat, sarrera bezala, kronologia ez, uztarria.com zentrauta. Eta gero, Julen batetik eta horantzak, esplikako estrella webgune berrituen, xehetasunek eta zaguarrik ezin izen horien. Orduan, azteko da ben, komenta, nola dano dakizu bezala, Uztarria koordinadoratik gatoz gu ez, Uztarria komunikazio taldea. 1998ko martxuen sortu zen Uztarria, eta 10 urte gero 2008ko martxuen sortzien, kultur koordinakunde izatetik komunikazio taldea izatea azetzi irabak izan, gogo eta prozesu batzu ondorioz. Uztarria.comi lotuta 2012ko urtarrilien, 10 urte, Uztarriak komunikazio proiektu berritu bat martxan jarri zuen. Herria Bizkaia berritu intzan, garai hartan, eta web gerri, gaur egun Uztarria.com ezautzen dena, orduan sortu zen. Hasieratik oso harrera ona eduki du, eta adituen kritika onak jaso izan ditu bere 10 urteko urrilenetan. 2005ko urrilen asistan Uztarria.com blogakin, 9 lagun hasi ziren blogakin, eta hor ikusiko dituzuen bezala, ziren Estitxuen Duaie, Juan Jose Aguirre, Josu Abiola, Txitxu Urbieta, Nere Aranguren, Begun Elias, Alaitz Baizola, Xabier Raldai eta Xabier Rantzaren. Horiek izan ziren blogakin hasi ziren. Gero ondoren, jende gehiago gehitu da, dinamika horta, eta blogan ekimenaz gain, beste hainbat atal eta gehitzen funtzaizkoa. 2006ko martxuan azizan Uztarria.com bideuekin. Albiste bide, bideo formatuen, atatzen eta hola. 2006ko martxuen baita ere, herriko taldien blogak sortu ziren. Lehen pertsonala ziren, norbanako izena bezalakin, eta gero ja herriko taldieke dinamika horta gehitu ziren. 2008ko ekainien iragarkilaburrak.com ezautu zuen iragarki den atari hori sortu zen, eta baita azpetiko atalare egokitu zen. Hor ikusten ez duen izela hori arte Uztarria.comen ondien linken horrea, iragarkide, azpetiko iragarkide, saldu erosi, olako kontuekin. Eta, ja 10 urte eta gero, Uztarria komunikazio taldin, gai ikusten genuen, berrikuntza bat bertzula. Bloguniek, eta, ziginen pixkat, hori martxan jartzen, nola engo genuen, pixkat diseinatzen, eta, jarri ginen harremanetan, Josu Azpinagatik, kodezintaseko edabea, eta, ezalikeko kodezintasek garau digula, Uztarria.com atari berritue, eta, Josu, uzteren atzien baitare, eta, dakizu bezala Uztarrian urritako dira Josu beha, oso ondo izautzen, orduan guk hasieratik, konfiago urriakin eta emaitzeko. Josu komentatako arabera plataforma propio bat sortu zaila Uztarria.com berrituen, eta nik sarrera bezala, oain ja ezagunak dut taula, Julen lehenengo eta gero erantzak, esplikako ditu. Uztarria.com berriteak, atalak dauzke. Atal desberdinak eukiko ditu, batzu mantendu ingoia eta beste batzu simplifika ditu. Gure asmoa hasieratik izan da, simplifikatzea, lehen atal mordo bat zauztuen, eta igual lehen argazkia zeban duen txoko batien, hori dena aktualitateako albiste bine. Eta hor jungo litzazke, albistiak, elkarrizketak, argazki bildumak, bide web, dana joa txoko handi hortan, zatia honetan. Gero gailka salikauta ongoia, baina arte bezala,
Eta hor, kultura, zapaltza duzu kulturai, oain arteko kulturako albiste ganak, eman dite, notizionak horregoia. Porque oain arteko emandan albiste guztiak hor jasota gero dian erotekan. Orduan, hola zapaldu ezkeo gaita ikustioan, baita ere da aukeria ikusteko hilabeteka hori danak, hemen eskubita. 2012ko otzaile ez, 2012ko urtarrila, hilabeteka, egon dien albiste guztiak ikusteko aukeri okiko zuten. Gero, bestetiken, hau da, azkenean uztarria.comen hartatza ez, albisteri hau. Gero aparte, sortu da, hau berrile da, komunidade atala. Komunidadea nahi dena da, Azpeitiarran parte hartzie sustatzia. Azpeitiarra parte hartzeko ukiko eben txokoa da komunidadea. Hor, eragileek, norbanakuek, taldiek, alderdi politikuek, ikastetxiek, behaien gune bat eukiko ebe, behaien nahi deben hori idazteko. Komunidade hortan egoia bi motatako, idazte bena bi motatako izangoia. Batetiken, kidiek. Hori izangoa, izenakin sinautako pertsonak eukiko eben txokua. Gune hortan, jendiek idatziko ditu, adibidez gaur ja sartu du batek, Garbine berezi hartuak, lehenengo ekarpena indu, webune berrira. Eta, hola, pixkenaka, espero dugu, Azpeitiarrak animatzia, behaien izenakin, ekarpenak itea. Izango igual testuek, urrena argazkile, urrena bideuek, danetik enzartzeko aukeri eukiko ebe. Eta gero, erantzuteko aukeri ere eukiko ebe. Momentuan, aigea pixkenaka, jendiei gotzeiten, kaso egiten, lehenko blogarizarra kaso egiten, baita ere hemen registratzeko. Eta momentuan, mordozka baina badauzkeu, 57 uste dauzkeula. Eta, Kulturnaile, Lakrikun Antzerki taldea, Xanti Rodríguez, Bilgune Feminista, Maila Oiartzabal, Lane Aramburu, Kasik taldea, Arenaz, pila bat daude. Jakin, dano daukezutela hortako aukeria, hori bai, izenakin erregistrazio eskatzea, eta hortako prestez daudenak, edo gainarte, albistietan eta erantzuten ibilidien horieke, mantendu ingoiteu eta erabiltzaile bezala erregistrauko horiek. Hau da, izenakin izen gabe, anonimotasunien. Horieke, eukiko ebe, idazteko aukeria o erantzuteko aukeria. Baina, kidiek daukeben abantaila batzuk ez ditu eukiko. Badibidez, kidiek eukiko ebe aukeri bideuek, argazkiek sartzeko, nahi deben egozer sartzeko. Eta erabiltzaileek, anonimo horiek, eukiko bakarriken aukeria horiek erantzuteko, edo albistietan erantzuteko, edo ez da izango, behaien ekarpenak ez dira azalduko. Komunidadien, eskubilen ikuste zuten zea hontan, karratu hontan, egon goia izenakin sinatzerenak, eta horiek izango goia, esan duten bezala izenakin. Eta behian, hemen azpilean, erabiltzaileen erantzunak egon goa. Horiek izango goia, anonimoen idazteben pertsona horiek indituen ekarpenak albistegiletan edo kidien ekarpen horietan erantzunek eta hori. Eta, hamendik aurrera gogea, jendei kaso egiten, nahi den horiei esplikazioak ematen nolain behituen, nolain berdan erregistrua, dana esplikako hendik batzuk imakargarea harremanetan, baina aurra behire, jendia animatzean, kide egitea, hau da, uztarria.com berrian apustu importantenetakoa, eta hori, jendia animatzean kide egitea. Eta hori horantzak, esplikako ditu. Ni hon zerbitzuen atala, Azpeitia atala esplikatu dut pixkat. Ikuste zuen bezala zerbitzuan hainbat azpiatal daude, agenda, gida, iragarkiak, efemerideak, da hondi hori guztiz osagoa
hor farmaziren, guardia hor farmaziren jarriko ditu, autobusen ordutegiek eta baita ere zerbitzu publikun ordutegiek. Baina, momentuz hauekin hasia, pixket azaldu ditu. Agendan azalduko ere, herrien egongo ere ekitaldiek. Azalduko ere datozen egunetan, herrien izango diren ekitaldiek, hau lehen ebazio, noen berrikuntza bezala irudire txertatzen uste, kartela dealdirena, olako gauzak. Eta hori weban eskubi aldine, kokauta egoa klika berri gabe hor. Hemen agendare egoa. Ikuste errezo. Beste aldetik, gida ekiko deu, eta hemen egongo herriko komertzio denda desberdinen telefono guztiek, da toki publikotako ordutegiko telefonu baitare, eta hor, ikusten zuen bezala zailkauta daude, tren bideoka zailkapen bat da. Horren goia, telefono eta elbideetanek. Baina bero, jarriko dugu baita horri propilu iteko aukeri emango dugu. Komertzioei, uzarea.comen web horri propilu bezala. Hortako, diru kopuru bat ordainduko erko urtin, baina beharen horri propilu sortzen utziko dugu, eta adibide bezala jarriko dugu. Komertzioa azalduko ikuste zuen bezala izena eta elbide eta telefonukin, baina horri propilu daukerena, undile horren ikusiko eta klikau ezkeo, beharen horri ikusiko argazkideek, azalpen bat, zertan iten lana, web horri propilu bat eukiko. Eta horregin nahi dugu, pixka, diru laguntzak eta beherak ikuste, uztarriak diruzarera propiluek jilotzie intentako dugu, horreak denda eta komertzio aldan kopuru handirena ekarri ez. Datozen aztietan denda eta pasagoitu horri propilu hori eskaini ez. Gero iragarkidege badaude, hemen iragarki laburretan iragarkilaburra.comen edozen aukeria, zerbait saltzi nahi zerbait erosi, zartu, gehan anuntzilu jarri, eta uztarrian horianak azaldu dugu. Eta ero, baita efemeridin atala gero. Atal hontan daude, 1980 aurrea, herrien ehondin efemeridi gertaerak gara biltzen ditugu hor. Imanol Eliasek intzun liburu bat, horietako asko bilduiez, guk jarraipena eman dilo, uztarria.comen, efemeride berrieke bildu ditugu. Hor, zailkauta goi efemeride haue, amarkadaka, egunezka, bilatzeko zailkapen bat egoia. Zerbitzun atala pisket hola izangoa, lehen ezan bezala hondik guztiz osagoa datozen aztietan osako edo gehiago, baina hori dira. Eta azpeiti ataline informazio piloa geu, sartzen badea ikustea azpeiti buruzko informazio orokorra, biztanleko pulue, geografide, gero azpeitiko alkatiek, azpeitin izen alkatean izenak, argazkideek, biografi txikiat. Hemen danetan ez nahi zartuko, porque azkenin informazio piloa dago eta gainetik ezkidea ditut. Hori nahi duenak, gero sartu eta ikusti dauzke, hori danak. Azparnen egin zenidetuta gaudenez, azparnen albiztiek,
herrien atea izen dira aldizkari, literatuzta, baite ateatzen zuen garai bateko aldizkari ere, dana artxibauta daude. Festan ingurun, Tamorrako taldien, argazkirek, informazioek, hautezkundin ingurun, herrien indin hautezkunde danetako emaitza ikuspide dago. Eta hor, bate bat nahi hau ziroze, sartzea, eta egondin hautezkunde danetako emaitza gaude, eta asko baina maiz maire bai, egondin emaitza gorren, artxibo handira dago horre. Gero liburu daude, irakurtzeko morun, bai guztarriak behan dazuen proiektu ego atea ditugunak, herriko beste liburu batzuk agertzea. Lagunonak atea duna, oiarri atea eta guz, azkida lehikue, hemen liburu piloa daude. Gero, herriko taldien ondik norako labur bat azaltzea, ondik talde berri batzuk gehitzeko dazkeu, jungoa hori gehitzen baino. Herriko taldi buruzko informazioa hor bilduta da. Eguzte zuen bezala, informazio pila, zaikauta, da herri aldizkariena, guztarria ateatze hon gutxin, internetea jirotze du, aldizkaria. Orduan, hemen azkena atea dena, azkena atzo atea denu, azkena aurrekua dago, atalezka irakurri daizke, pero artxibu gongoa, honi arte atea din danage, hor bildute egon. Urte zurte, lagotan beretziren ateatze zinak, urte zurte. Aldizkai danak egin dago bilduta. Hori izango zen, azpeitea eta bai, dago kilora. Gero baita, publizidadi ere lehen baino toki gehiago dagoa, publizidadi entzat, hortik Uztarriak zarera propilu lortzeko baliagarri izangoa, leku ere egitze publizidadi entzat. Eta ero, aipatzen nahi dugu baita Uztarriak zarera asko dauzkela, azte honetan bataz beste 2000 zarera inguru ikutze ditula. Eta bueno, egunez zenba zarera ikutun da ikusteko aukerire, bera jute magea, estadistika klika ezkeo, hor egunez zenbat bisitea honin da ikustriage egozen. Azte honetan, esan bezala, 2000 zarera inguru ditu. Opuru, eko handirea. Eta, ez da hitz, gainetik azaldu dugu dana, ez da hitz dana entendiu dezuen, baina, ja, martxan dago berrire, orduan nahi duna etxetik, dana lagun zartzi daukea, atalak kuskusia pixket, ikusteko berrikuntzak eta lazkeun eskaintza ditun zerbitzuek, hausea. Esan bezala pixket simplifikatzea jodeu, zartzeanak errezo erabiltzeko Uztarria, pero komunidade eman diro garantzire, herritarrak parte hartzea, nahi du idazteko txoko bat egitzi Uztarrian, taldiek, normanaku da danak. Hauxe. Komunidade egituta igual bai esan, oin aziri bakarrik eman dirula, datorren aztietan, ingo deula bihar erronda bat kide izan dien horiekin, azaldu ez, jazteatzen gara, nola sartu albiztiek, ze arazo dauzko pixket kontrastatzeko hori, eta bideratxoa deitzeko eta bezala gehala, manuatxo bat preparatu dugu, albizte bat sartzeko ze pauso segi behar dituen daula argi azaltzeko, eta beste eozeni guaindik kidein ez da nahi egola, animatzeko, eta azkenin horrekin nahi dugula aberaztu baitare Uztarria.com, azkenin atzetik dauken komunidade horrekin. Eta bukatzeko nola eskerrak ematzez hau, bai mazkiliei, bai torrezea dendak nohoi, erabiltzaileei, San Agustinei guzti hau antolatzeatik, udalaire bai, ematen duen laguntziatik, eta hoxe, eskerrik asko.